ezina egin behar zaien bezala, bihartik aurrera, gatazkaren konponbidean egiazko pausuak ematen hastea. Pongan fin a esta política penitenciaria, anclada en criterios de venganza y represión, y que desde el respeto a los derechos fundamentales de las y las presos vascos aborde de manera positiva para una solución definitiva a este conflicto, abriendo las puertas al regreso de todas y todos los presos y exiliados vascos. Aldi berria zabaldadin mugarria egin dugu gaur. Eta bihartik aurrera, euskal jendeartearen gehiengoak ez du espero euskal presoen eskubideak errespetatzen hasteko aldi berria besterik. Sabemos que el camino será fructífero, que nadie tenga duda, pero también será largo y requerirá de grandes esfuerzos y amplios compromisos. Es por ello que debemos seguir trabajando a partir de mañana, en pueblos, en barrios, ciudades, generando nuevas situaciones que hagan cambiar las cosas e incidan para que los gobiernos den los pasos que les corresponden. Arratsaldeon, ongi etorri eta eskerrik asko ona hurbildu zareten guztioi. Herrira sortu da. Euskal Herrian hutsik dauden aulkiak betetzea da gure helburua. Zentzu honetan, helburu honekin bat egiten duten herritar guztiei espazio eraginkor bat eskaintzera gatoz. Eremu ezberdinetatik eta konpromiso ezberdinekin egina honetan ahalik eta indar gehien batzeko. Gure helburuekiko aldekotasun jarrerak dituzten herritarrekin eta eremu guztiekin batera lan egin nahi dugu. Hauei entzunez, elkarlana bultzatuz, mugimendu parte hartzaile eta zabal bat eratuz. Gure helburuekiko aurkakotasun jarrerak dituzten herritarrekin eta eremu guztiekin ere lan egin nahi dugu. Hauen kontzientziak ukitu nahi ditugu. Hauen jarrerak aldatu. Gaurko aurkakotasunak biharko aldekotasun bihur daitezen. Herrira sortu da. Hau ez da aktivista kopuru zehatz bateko mugimendua. Hau, preso eta iheslarian etxeratzea ahalbidetu nahi duen herri mugimendua da. Herrira, gehiengo zabal baten nahia antolatzera dator. Nahia mobilizazioa bihurtzera.
helburu hau egia izan dadin lan egitera. Herritarren ahotsa eta ekintza da herrira. Denok gara herrira. Urtarrilaren 7an Bilbon burutu zen mobilizazioa erreferentzia argia da preso eta islariak etxeratzeko lanean. Hilabetetako lanaren emaitza izan da manifestazio kolosala. Presoen gaia eztabaida politikoaren erdigunean kokatzeko baliagarri izateaz gain, gizartearen konpromisoaren erakusleio izan da. Argazki horrek bide bat erakusten du, preso eta iheslariak herriratzeko egiten ari garen bidea. Bihartik aurrera, bide horretan gehiago izateko lan egingo dugu. Askotariko herritarrak batu nahi ditugu askotariko ekimenetan. Gurea, desagertzeko esperantza duen mugimendua da. Misio bat jarri diogu gure buruari, euskal preso eta iheslariak herriratzea. Eta misio bakar horri loturik lan egingo dugu. Behin misioa lortuta, lana amaitutzat emango du herrirak. Izan beza bizitza laburra, bezain emankorra. Gogotik ospatuko dugu gure azken arnasa. Opa, arratsaldean. Kaiola baten barruen lotute. Katien gitze ondorizue baino ez dekola jakite. Herrixen etorkizinen ondorizue, hain zuzen. Batzun beldurrek idatutako katien eta borrokiek zabalduko dauzen ahiek. Argi dago gauza bat. Guk ez dugu nahi eurek ematen dozkuena. Guk eraiki nahi dugu. Eta ez kaiolia. Apurtu egogu gainien ipini oskuen oskoaren. Ezin belaunik bizi. Ezin belaunik bizi. En el movimiento Herrira tenemos clara cuál debe ser la hoja de ruta, siendo nuestro primer objetivo el poner punto y final a las medidas extremas que vienen padeciendo los presos políticos en las distintas cárceles. Exigimos la puesta en libertad de los presos con graves enfermedades y de aquellos que ya tienen cumplida su condena. Exigimos poner fin a la dispersión. Resulta incomprensible que se mantengan medidas excepcionales que lo único que conllevan son el sufrimiento y la continua vulneración de los derechos básicos, y creernos que no cejaremos en nuestro empeño hasta cumplir con los objetivos indicados. Abadiñon ere badugu zer landu eta non lan egin. Eneko Sarrabitia Poitiers Liboneko espetxean dute, Abadiñotik 500 kilometrotara. Egun zigortua dago, 2 hilabetez bizita kristalotz batekin izatera. Eta bere eskubideak errespetatuak izan daitezela eta elkartasuna helaraztera hurbildu eta hurrengo egunean bakartu egin zuten zigor zeldan. Hala ere, berak bere bizi baldintza duinen alde borrokan jarraitzen du. Eta kalean ere lan egin behar dugu. Herritarron borondatea zein den argi utzi behar dugu. Abadiñorren borondatea zein den argi utzi behar dugu, presoek eta beraien senide eta lagunek bizi duten sufrimendua berehala amaitu daiten. Presoak aipatu ditugu, baina ezin ditugu ahaztu iheslariak ere. Euskal Herrian libre bizi ezin diran herritarrak.
Errepresio eta torturari ihes egiteko eskutatzea beste biderik ez duten pertsonak. Abadinotik urrun bizitzera derrigortuta daudenak, eta egoera honen ondorioz horrenbeste sufritzen duten beraien senide eta lagunak ere. Preso eta iheslarien eskubideen alde lan egiteko sortu den tresna da Abadinoko herrira. Euskal Herritar hauek sufritzen dituzten injustiziak ozen salatu eta Euskal Herri justuago baten alde lan egiteko garaia da. Euskal preso eta iheslarien herriratzaren aldeko garaia da. Urte luzez, tunelean urte ezinik egon gara. Argitasunaren bila urratsak ematen. Astebururo distantziak txikitu ditugu, maitasuna handituz. Zorigaiztoari aurre eginez, errepide eta bihurgune bakoitzean. Bezarkadak, irribarreak eta musuak kristal eta barrote lotzen gainetik. Gaixo dauden presoak askatuz. Kondena betea duten presoak askatuz. Euren bi herenak eta hiru garantenak beteak dituztenak askatuz. Isolamendua, bakartzea eta mitaritzak gure hiztegitatik desagertaraziz. Goazen, eskuz esku, done gaitugu, zer esan eta zer egin. Abadinotik Euskal Herrira eta munduko edozein tokitara. Abadinon, mezua zabaltzen hasia gara. Jarraitu dezagun gara lanean. Gurea delako garaipena. Herrira mugimenduaren definizio eta helburuak dira gaur hemen aurkeztu ditugunak. Eta orain, Abadinoko herrira mugimenduaren hasiera markatuko duen herri bilgunerako deialdia eman beharrean gaude. Gaurko aurkezpena xume bat besterik ez delako izan. Beraz, martxoaren 22an, arratsaldeko 7etan, denok txanporta kulturetxean itxaroten zaituztegu. Bertan, preso eta iheslarien egoeraz hitz egingo dugu, eta Abadinoko herri bilgunearen abia puntu izatea nahi dugun plazak bete kartzelak ustutzeko ekimena definitzeko.
Ibilbidea ilusio guztiarekin hasteko markatu dugun inflexio egun bat izatea nahi dugu apirilaren 21 ospatuko den jaigiroko ekimen hau. Beraz, animatu dagoeneko preso eta iheslaren alde antolatzen diren ekimenetan parte hartzera. Hile guztietako azken ostiraletan 8etan Txanporta plazan egiten den mobilizazioan parte hartzen. Astelehenero 7:00 Traina Matien auzoan egiten den kontzentraziora joanez. Preso eta iheslariak etxera dioten banderolak balkoietan, elkarteetan, kaleetan eta abar ipintzen. Gabon eta eskerrik asko hona hurbildu zareten guztioi. Martxoaren 22an Txanporta kulturetxean itxaroten zaituztegu. Baina aurrez, oraintxe bertan, zuen izen eta helbide elektronikoa jaso nahi genituzke kanpoan aurkituko dituzuen horrietan. Animatu eta parte hartu. Orain da mobilizatzeko garaia. Orain da euskal preso eta iheslariak herrira ekartzeko garaia. Eta oin mesedez, ona gerturatu eta danon artien argazki familiar bat aterako dugu hemen gainien. Eskerrik asko.